Gaur egiten omen duen beroarekin neuritan dantzan arituko omen ginake gustora xamar. Bai, gu ez gara asko akordatu eta gutxi ere ez, hemen gaudelako, aire giretutan, baina bero ari duela esan digu Maitek. Baina exageratu xamarra, hola, bapatean etorri eta, bueno, egia esateko batek esan ditu entxe bertan, baina bero esaten duen hori kejatzen gea bero egiten dulako, eta hotza egiten duen, hotza egiten dulako, egia esateko. Alaxe da. Ez? Arratsaldeon maite goñi. Arratsaldeon. Ongi etorri. Euskarrik asko. Gaur kukiak. Gaur kukiak, galletita iburuz itzen behar dugu. Galletita iburuz. Ze postre garaia nola dan, ba, olaxe. Kafeakin gainera guk gurekatik dugu. Bai, kafeakin hartzeko. Dietan nago jaudara. Dietan zaude jaudara begira. Galletarik ez da. Enrik ez bazu, arratsaldeon tongi etorri, eh? Arratsaldeon. Eta Asier Mugertz arratsaldeon tongi etorri. Arratsaldeon. Enrik ez zerorrek egiguzu Asierren aurkezpena. Bueno, Asier matematikaria, Donostian jaio, Leioan ikasi, gero tesi doktorala, doktorego tesia Nafarroako Unibertsitatean, bertan publikoan, bertan da irakaslea, matematikari izateaz gain, eskalada zalea, da fizika zalea baita, baina gaur ona datorz, gainera guzti horiek egin ondoren gustatzen zaiolako irudimena matematikaz. Zelan da? Matematizatzea. Matematizatzea. Eta bueno, ba, hori zer den jakin egin duen. Ze irudimena nola bait olerkiak eta egin bagenekien, baina matematizatu pixka bat. Asier, egia esan oso ikasle txarrak tokatu zaizkigu, baina egingo duzu saiakera. Kontatu diguzu zer dan irudimena matematizatzea. Tia, baixe da, egin duen, oiratzen duen artikulotxo bat, matematikaren dibulgazioaren inguruan, eta bertan, ba, saiatzen naiz azaltzen, ba, nola marraztu daitezken ba, irudiak, ba, esate baterako naturako irudiak, ekuazio matematikoen bidez, ekuazio algebraiko batzuen bidez. Eta, bueno, ez dakit ulertzen den ala ez, baina... Zer da, iniziatu entzat artikulu hori, edo nork ulertu behar luke, edo... Bueno, gauza bat da ulertzea, eta beste gauza bat da, ja, ez dakit norberak egin alizatea, ja, pixkal lan duin behar da, bakarrek irakurtzarekin, agian ez da aski. Bueno, nik kaldera, lankide egindako irakurriko dut dagoen bezala. Kontua da, ekuazio algebraiko bat dagokion grafika marraztuzkeo, bueno, ikusten duguna, irudikatzen duguna, marraztu dezakegula. Bai, norbait esateko, irudiak edo geometria, baina ez da, eta geometria horrekin badaude ekuazioak atxikirik. Eta beraz, nik egin duena da programa matematiko bat erabiliz, dibulgaziorako programa bat dana oso simplea erabiltzeko. Zeran ditzen da? Surfer. Surfer, bueno, hori... Dago, txarto, dagoen beroarekin gaur, Librea da gainera, donor jeitsi ezake, horrekin ekuazioak sartu eta marrazkiak egin. Beraz, abera, alderantziz esan da, edo zein forma geometrikok badauka ekuazio bat. Beraz, alderantziz egin da ariketa, marrazki bat lortzen dugu. Horrela. Nolait esateko, gure espazioko puntuak dituzte koordenatu batzuk, isaizteta koordenatuak. Eta gero koordenatu horien gaineko erlazioak alditu inposatu edo, esate baterako, esan, bueno, nahi dut, bigarren aldagaia izatea lehendabizikoaren karratua. Esate baterako planoan, esaten dugunean izatea, isaren karratua, horren ja, parabola bat egitea marrazten. Bai, horrekin aurrera jarraituz, ditugu marrazkiak egin. Ekarri izkizudet batzuk, ez dakit nun jarri dardien. Kakalardoa kontuz, aberrez dira inkarik egiten. Nik jarriko ditut ikusteko. Kakalardoarekin hasiko gara. Eta errea, bebai. Eta gero erlera joango gara. Nik ulertze, uste dut, ulertu dudala. Baten bat bulegoan azte dut. Irudi geometrikoek, hori, ekuazio hauek berdina direla. Nola iristen zara irudira? Trial and error, probatuz, edo... Neurri batean bai, baina ez horrela bakarrik. Badaude ekuazio batzuk aski ezagunak dienak, bentsat matematika ikasi bat ema bostu, esferaren ekuazioa, bakeru zein den, gero... Oain ez dugu esan nahi. Parabolaren abaitare, eta horren horiekin eta beste batzuk agian komplikatuagoak dienak. Bideo bat ikusten ari gara zier, agian bideoarekin esplikatu alizu behizu beto xo. Hori da, esfera bat. Bai. Esparen ekuazioa. Eta hor marrazkian agertzen dien puntuak dira ekuazio hori betetzeuten puntuak. Espazioko isa izeta koordenatuak nun ekuazio hori betetzeuten. Isa karratu, gehi karratu, izeta karratuken, erre karratu da berren zero. Erre izango litzateke esferaren erradioa.
Gero aldugu egin, irudi bat baino gehiago aldi berean marraztu ekuazioak bidertuz. Horra adibidez deituko genuke zilindroa. Bai. Eta batzuk benetan oso oinarrezkoa dira, oda aur bati altzaio erakutsi nola egin gauza askori gabe. Gu baino fundamentu zegoa izan galda aurra. Asi, adi, de zementan dugu kakalardo hau edo armi arma edo zer da bat? Nahi, bai, kakalardo bat, ez da ez biologoa eta... Bueno, dena delako, ez da bitxo hau, esan dezagoa. Bai. Esplikatu iguzu hau, inkusentzuleak ikusten ari dira irudia, eta hau zer da? Ba, bueno, ba... Hau dazuk egin dezun marrazki bat ekuazioak erabiliz. Hori da, berak asmatu ekuazioak, eta gero ekuazioen bidezko irudia ginez hori ateratzen da. Hemen agertzen diren... Polinomio batzuk biderkatuta, bai. Bai, bai. Horri adibidez, horra sinitzen. Iru, lau, bo, seiz, zenbat sortzi polinomio biderkatuta. Hauekin guztiekin, atzaltzen, ingo genduke, mozomorro hau. Bai. Bai, polinomio bakoitzak, lerro bakoitzak gutxi gora bera, ba, superfizie bat ematen du, eta gero batari bestea txikituz, gehituz, gero hankak eta bar, ba, azkenean osotu egiten da. Uzi, beste marrazki batzuk hartu ditut, jendeak ikus dezan eta idea bat egin dezan, ze nolako gauzak egin daitezen, hau tximeleta edo olako horren bat, antzeko zen bada, eta hor beltzez ikusten direnak dira, hau egiteko behar izan dituzun, amabi ekuazioak. Ekuazioak. Bai. Bale. Eta azkenean hemen, bueno, ba, mugimendu feministaren ikurra edo, eta hor, beste horren beste ekuazio, marrazki hau egiteko baliatu dituzunak. Bueno, nik uste kontzeptua ulertu dela, beste gauza bat da guk ez genuke lehinko, bide egia. Bestela alduztu de artikula errepasatu eta... Vale. Eta hor dut kasu beste marrazki gehiago, horiek ez dakit konpon. Hau aurrerako agian erakutsi ditugu. Ah, bale, hori gero, konforme. Nik galderatxo bat igual, eta eskolatan da hori unmei, nola daukezue azaltzea hori egiteko lako marrazkin bat edo afizionatzeko pixka bat edo zaletzeko, ez? Horretara, zenik, beti irakasle ikuspuntutik olako goze? Bai, berez, komentatutako, badirudi oso komplikatu gabe ikusten direlako simbolo pila bat eta ekuazio pila bat, baina oso hasieratik hasi daiteke, oso gauza simpleekin, eta gero korripilatzeko edo zailtzeko modua oso... Oso erresa da, bakarri behar dena pixka praktika, eta gero eta gauza gehiago lakoetara iriztetu, baina arauak oso oinarrizko araua dira. Programatzea bezala, izan gintzateke, ordenagailuetan programatzea bezala, baina matematikako hizkuntzarekin, ez? Igual pixka bat, paralelismo bat egin ez ez? Ekuazioa sartu dakitxo, ez da programatzea. Bueno, nik uste dut, bi dimentsiotan ja erabiltzen dutela umeek, GeoGebra edo badira programa batzu, baina kara, hau dago espazioan beti da, asko zer ikusgarriagoa eta komplexuagoa ere, bai, baina umeek erabiltzen dute GeoGebra delako programa bat, eta bueno, hori daia bi dimentsiotan, ba, parabola bat, zuzen bat, beste bat, eta bueno, ba, ez dakit, ba, etxe baten azala edo sortzeko moduko, basarri baten aurreko, ez, hormaren irudia ateratzeko moduan seguru, gaitasuna dutela umeek. Gainera gero hauekin bideoak egin daitezke izan ere hemen parametro batzuk sartuta daude, konstante batzuk, eta konstantoiek aldatuz, ba, egin daiteke esate baterako bazomorroaren egoak mugitzea, goruntza eta beruntza, eta horrela, ba, animazte bat eraiki daiteke, insektuaren hegaldia simulatzen den, esate baterako. Ne, iruditu zait horre bideotan, zuek izketan ari zineten bitartean, hain gauza interesgarriak esanaz, mosaiko bat ikusi dudala. Ah, bai. Honek, aintzinako mosaiko haiekin eta zer ikusirik baldu, edo haiek erabiltza altuten algebra, irudio horietarako. Bai, mentxe dugun mosaikoa esate baterako hau Egiptokoa da. Eta, ba, bueno, mosaiko... Irudietan ere ikusten ari gara mosaiko moduko bat, ez da? Bai. Eta, ba, mosaikoen atzean, badago matematika izan ere, ba, hor badugu baldosa bat, nun zerbait marrazten dugun, eta badaude arau batzuk. Alditugu, nire dugun birak eta edo simetria aplikatu ez dakegu baldosan, baina emaitza sartu behar da berrez ere baldosa barruan. Beraz, esate baterako ez den dugu irudia mugitu 30 gradu, baldosatik aterako gineke, bai, paperean ikusi daiteke. Eta beraz, badaude simetria eta biraketa jakin batzuk, hor bideoan ikusten dianak, 80 graduko biraketak, simetria arratz horizontalekiko, vertikalarekiko, diagonalak. Eta programa honekin, Morena mentzitzen da programa hau, mosaikoekin jolastu daiteke, eta hor ikusi da, nik ze zirriborro edo tontakeri marraztu nuen, baina aplikatzen zaizkionean nahi adina simetri eta biraketa, lortzen diren irudiak ederra dira edo politak. Eta beraz, zoi kuriosoa da izan ere, badirudi gure burmuinak nahiko patroi zalea edo patroien jonkia dela, bilatzen ditula beti gauzen simetriak eta...
Hau hau da, ez da? Bai, hori da Egiptoko simulatu dudan mosaikoa edo. Eta Alhambran ere badaude pila bat. Eta, bueno, badirudi, frogatu zen 19. mendean zeintzuk diren aukera posible guztiak. Eta badirudi arabiarrek kontrolatzen zituztela, bere garaian. Claro, claro. Ze hau besterik gabe ez duzu egiten zuk esan gabe baldosatik aterata. Aterako ginakelako behar du izan exakto eta gero gainera beste baldosekiko harremanean eta gainerako baldosekiko harremanean. Eta beraz aukerak ikertua daude 17 aukera baino ez daude. Eta bueno. Osea, que si bili 18garrenaren bila alperrikan, eh? 17 dira. Ez dut ikuidik, Enrique. Ez dakazu bate larritu beharrik horrekin. Badago hemen kontu bat, izpien higaduraren inguruan... Bai, badago bideo bat ia ikusten dugun, izpien bideoa ia lortzen duten, izpiak. Interesgarria iruditu zait, bueno, izpiak non jo eta ze muga dituen kontuan izan da, hor ere badaudelako aztertu daitezken zenbait kontu, ez? Bai, hasieratik handal badigute jarri. Bai, hori bukaeran dago, hasieratik hasi algara. Bai, ea posible da. Zero minututik. Aseratik jartzen eta horren dara... Hau da, Zinderalia izendeko programa bat. Bertan badaude aplikazio ezberdinak, baita ere zintzaren divulgaziorako, hortxe ikusten dira programatxo edo ezberdinak. Eta bat artean... Hori ere librea da, ez? Bai, librea da. Edo nork erabili aldu. Eta bat artean hemen ekarri duguna badago kaosarekin erlazenatua. Eta hemen, ikusten ez, agertzen zaigu laser bat, laserraren izpia eta izpiaren ibilbidea. Izpilu horietan rebotatzen du eta ikus ezakegu ez da ibilbide egiten duen. Eta, bueno, hemen nun dago kaosa. Ibilbidean, ez, ibilbidea guztiz zehaztua dago une oro. De hecho, horri ikusten dugu eta programatua dago. Kaosa hemen hasierako baldintzen sentiko hortasunean dago, hau da. Laserra pizkatxo bat aldatzen baldin badugu bere norabidea, edo izpiluren bat pizkatxo bat mugutzen baldin badugu, ibilbidea guztiz aldatzen da. Hori gertatzen da esate baterako meteorologian. Beraz, kaosa dago izpiaren despistean, esan ezagun, izpia mugitzean. Ez dago inguruan kaosik? Ingurua zer da? Ingurua da, hiru esfera horien artean dagoen espazio estu hori, ez? Horti pasatu behar da. Eta hori ez dago kaosik? Ez, hori finkoa da, hori finkoa da. Da izpian konportaera da kaotikoa. Kaosa da, nire gero. Eta horra, ez, sartu dugu izpia izpilu arruan, eta hor, argi ikusten da, daudela biztonalde belztuta, izpirik ez dago bertan, eta hor, imaginatu bain pasatzen dela tximiletatxo bat, izpilu bat bizkarrean duela, eta batean ukitzen dugu hor izpian. Aldaketa txikitxo horrekin, puntu horretan, dagoeneko ibilbide guztia pikutara da. Hoi tximileta efektua bezala ezagutzen dena. Aizu Asier, eta adibidez, honekin pixka bat jolastu nahi dutenei, bat, honekin pixka bat jolasteko matematika jakin behar da, edo jolastu daiteke besterik gabe, eta, bueno, ateratzen zaizuna egin, naiz eta horren atzean gero egon daitezken ekuazio pila bat ez dakizkigunak, ez da? Hori posible da, jolastu gaitezke. Bai. Konforme. Gero eta gehiago ulertu, agian jolasteko aukerak handiagoa. Aukera gehiago eta gainera konstienteagoak eta aberatxagoa. Agian gu aurrak baino beto pasatzen dugu jolasten. Bale, gu aurren pare geratu gaitezke, jolasten, ze ateratzen zaigun, ze marrezke ateratzen zaizkigun. Hori egin daiteken gauza bada. Bale, eta, bai, utzi ezue, eta, bueno, jolas hori egiteko ze proposatuko zeniguke? Ekuazioekin edo... Ez, bueno, ordinadorean sartu eta... Bueno, adibidez, programa hori librea da eta hor agertzen dira aplikazio pila bat. Esate baterako, baina entortzen edan bat, da arrainen taldekatzea simulatzen duen simuladore bat. Alduz du jarri, arrainak zenbateko taldetan multzokatu nahi dituzun, bost, sei edo hamar arrainetako taldetan, eta ea beste multzotatik ies egin nahi duten, ala ez. Eta horrela simulatzen da arrain taldeen mugimendua itxasoan edo. Bero badaude baita ere simulatzeko penduloak, hartu pendulu bat, luzatu, askatu eta egingo lukeen mugimendua. Planetak eta beraien orbitak baita ere. Kamuflatzeko erabili daitezke mosaikoak baita ere. Ze kamuflatu dezakegu? Tia, enkriptatzeko erabil dezakegu zarata edo informazio behar baino gehiago erabili.
Orduan, jartzen badute bideoa emosai, azken... Zenda, ETB Azpimarra, azken bideoa, ETB Azpimarra. Ea, ba, bide hori jartzen dago? Ez que esan didate argi esateko, ze bideo dago. Orduan, ba, esan dago, enkriptatzeko azki da informazio bati zikinkeria botatzea, ez da? Oda, behar baino informazio gehiago ematean. Horrez da ezer ikusten, ez? Polita bai, baina ez da ezer ikusten, ez? Hor, ikusi aitezke, ba, gaudela simetria batzuk, edo nola baiteko... Eta hordi zerbait aterako da, ez? Hortik. Haber nork asmatzen duen zer atera behar den hortik, eh? Argazkiren bat, edo... Bueno, zakit, momentu zematzen. Unbarruzu irudia garbitzen, unbarruzu, haber, hemen simetria bat dago, beraz, informazioa soberan dago, hor bat irudi biraketak eta simetriak errepikatu eta daudela, beraz, unbarruko genduke informazioa garbitzen. Soberan dagoenak enduz, eta, bueno... Bazkenean iritsiko gineke hor prestatu dugun mesura. Letrak ikusten dira hor, baina nahaztuta orain dira, baina orain bai, ETB ikusten da, ez? Eta Azpimarra horrekin egindako mosaikoa. Entzun, eta ze informazio da sobran dagona? Nola hautatzen da sobran dagoen informazioa? Bueno, ba... Zerik ez nuke jakin zen hautatu polito hortan, politarekin gehiatu naiz. Irutu zein talkandura baten estampatu bat, hau zela zei geratu naiz. Bide honetan egin genuen nahi zen da, hartu ETB Azpimarra hori datzi, eta aplikatu, esan dako, asimetriak eta biraketak, eta informazioa errepikatu, baina biratuta edo simetria batekin, eta horren lortzen genuen mosaiko gura. Elemento hori beha errepikatuz. Hasieran dagoen hori errepikatuz. Bai, hori da. Ba, aplikatu simetria arratzonekiko, beste honekiko, eta horren juten geha pantalla zikintzen, mosaiko hori lortu arte. Horren, bueno, ba, hori dezifratu behartzen, ba, simetriak deseginez, eta biraketak deseginez. Bueno, lehenengo ikasgaia asimilatzen da ziren daizela iruditzen zaita zer, uste behar dutorri barko dezula, bigarren ikarrai batea, oraindik ere simetria gehiago erakustera, eta ea egunen batean lortzen dugu, bueno, ba, bi edo hiru ekuazioko gauza simple bat, guretzako modukoa. Kontatu iguzu kukiena, niri askotan agertzen zait, kukiak daude, askotan ez, daidezu, ez juten gane, nabigatzen interneten eta ezagizertan, onartzen dituzu kukiak eta behin eta berriz. Eta... Gune honek kukiak erabiltzen ditu. Bai, gune honek kukiak erabiltzen ditu, eta gero onartu, ala ez onartu, ala zer. Eta jende guztik ja, ba, esate, ba, onartu beharko dut, edo olakotan ez. Ba, bueno, testu fitxategi batzuk die, zure ordenagailun edo mugikorrean geratzen direnak, eta azkenen egiten duena da gogoratu bazuk emandako informazio bat edo hori da erresago igual erresago esateko ba berriz ere sartzen zanen horri horretan ba gogoratzeko ba adibidez Facebooken sartzen zanen edo beste nunbaiten ba klabea edo pasahitza eta hori ta askotan ez daukegu berriz esan beharrik ez ba hori ja da gogoratuta daukelako. Ordun jende... baina batzutan gogoratzen du beste orrialde batzutan sartzen zanean nun ibili zeran. Hori da eta ez bakarrik hori zuk adibidez askotan pasako zitzaizuen zerbait erosi nahian ibilita ez dakiz zer, eta gona bat edo betaurreko batzuk eguzkitako ez dakiz zer, eta gero, jum edo zein tokitara eta edo non antxe azaltzen diez zuk ikusitako. Kukien errua edo kukiei eskerretatzen hori. Eta orduan behak iten duena da, eman, nola, artxibatuta duten hainbat informazio, ba, hori eman ikizu, baita. Orduan, alde batetik jende askok pentsatzen du, ba, virusak eta ekartzen dituela, edo spam, edo malware, edo deitzen dan, behin baino gehiagotan itzen duen olakoik, baina ez da bere ez arriskutsua, baina bai iten duena da, gogoratu zure informazioa, baina modu anonimoan, ez da ba, zure izenarekin, eta ez arrez. Beraz, onartzen dugunean edo baztertzen dugunean, hori xe da egiten dugunean, bai, hori baino gehiago ere egiten dugunean? Ez, printzipioz hori xe izango itzateke, orduan, onartu ez onartu ez, jende asko galdetzen du, ba, onartu behar dira kuki horiek edo ez dira onartu da, txiste badago interneten, ez? Baietz, kuki guztiak onartzen dituela, ez ez inoiz ikusi argazki batean, ba, broma bezala, ez? Ez galdetu berriz, onartzen ditut, denak, ba, bueno, berez ez talako arriskutsua, baino bai azken finean informazio bat. Fitxatuta zaude, ez da? Fitxatuta zaude, modu anonimoan, ez da ezer arriskutsua, beraz, onartu, bai, baino nahi bali madezu, badaukezu desgaitzea edo desaktibatzea kukien aktibazio hori, ez? Jarraitua ez izateko edo. Aktibatu eta desaktibatu dezakezu, sarean nabigatzen duzun denarekiko. Ba, bueno, hor, importantea galdera hori, ze, bueno, hasteko, galdera izan beharko luke, ze nabigatzaile erabiltzen duzu, ze nabigatzailearen baitan, ba, desaktibazio hori ezberdina da. Baina, bueno, bat jarriko deu librea dana,
Firefox adibide bezala, eta baino Google Chrome, Internet Explorer-en, bueno, edo zein erabiltzen dugula gutxi gora bera ezarpenetara jun, eta pribatutasuna, aukerak edo ezarpenak, edo aukerak edo beti badago olako botoi bat, eta horretan ba, pribatutasuna. Eta horra saltzen da cookieen historia guztia. Eta orduan oso garbi azaltzen da, adibidez, nik hemen badauzket hor justu zehatz mehatz azaltzen dana, baina bueno, esati zuzen duzu, historia gogoratzea hori igual inoiz ikusi duzu, ezta? Ze askotan aurkatzen da ordenagailu bat zure eztan ordenagailu batean sartzen zarenean, ba gero ez usteko arrastorik edo historiara joateak, aukerak, historiala, pribatutasuna eta zabatzea. Eta horrela inok ez daki. Hortxe daukagu, bai, adibidez. Eta hor, adibide horretan, adibidez, ba hori ez, o historia gogoratuko du, edo ez du historia gogoratuko inoiz, edo ezarpen pertsonalizatuak erabiliko ditu historiarako. Eta hor dun, horri ematen balin badiogu, ja, goazen kukien horrira. Eta hor dun, horrengo horri horretan, baina daukezue, ba hori, onartu guneko kukiak. Eta horrela, onartzen balin badira, ba, adibidez, ba, esan duguna lehen, ba, berriz ere sartzen garenean unbaikia, ba ez dauke berriz pasait, berriz, behin eta berriz idatzi beharrik. Orduan hori adibidez gure ordenagailu pertsonalean, etxeko ordenagailuan edo eramangarrian edo lanean ari bagara, ba, bueno, hor nahiko erosoa izaten da hori, ez? Ba, hori da, ze bestela denbora guztian behin eta berriz ba, pasaitzak eta horrela. Eta gero hor pixka bat ere buru pixka batekin jokatu behar da, ba, gauza guztietan bezala. Beste edo noren ba, ordenagailuan sartuta balin bazaude edo lanekoan edo horrela, ba, bueno, hor kontziente izan behar dugu, ba, gure historial guztia hor geratzen dala, nun ibili garen, nun ez garen ibili, eta hori ere, da, ba, konfigurazioaren edo ezarpenaren baitan. Orduan, administrariak nola duen konfiguratuta ordenagailu hori, ba, jakingo dute, nun ibili garen momentu oro edo ez. Baina cookieen kontu hau, askotan eri galdetzen didate, ba, eta hau zer, bai, onartu in behar da edo ez, askotan ematen du, onartzen dezunen, nola, inbestetan esan diguten, kontu ze onartzen duzun interneten, ematen du beti dala zerbait txarra. Kasu honetan ez da txarra, kasu honetan da bakarrik, ba, bueno, ba, errexago gero, berriz bueltatzen zarenean horri horretan, ba, errexago nabigatzeko. Zer atako kukiak erabiltzen dira? Bueno, badaude kuki ezberdinak horriak bertan edo zerbitzari horrek bertan gordetzen ditunak edo hirugarrenak deitzen dienak, beste norbaitek gordetzen dituenak. Orduan ja, bueno, ja komplikatzen doa pixka bat asuntua, ez? Informazio hori ez dakizulako noraino jun liteke, baino gero daude, ba, konfigurazioan sartuta, ba, nahi bali mazu, jardun baterako gogoratzea edo denbora gehiagorako, orduan daude horrelako ezarpentxo batzuk, horrelako cookie ezberdinak. Orduan, baina, bueno, kontu eda jendeak jakituko, ba, cookieak onartuko ditu, ba, bueno, onartzen bali maitezu, urrengoan nabigatuko duzu errazago edo gogoratuko ditu zure datuak. Eta zerbait saldu nahi dizutenek jazarri ingo zaituzte. Bai. Eta hori gero eta gehiago interneten, baino liburu bat, beste ez dakizet. Suposatzen da hori, horren guztiaren hasiera dela zuri errazteko bizitza. Zu zerbaiten bila bazabiltza, ba, zuri emateko aukera, ba, zure gustuko diren gauzen antzekoak eskaintzeko. Hori da hasiera, gero hortik noraino jun liteken eta gu daukeun gaina beste irudi interneteko irudi txarrorekin edo denba guztien etengabe begiratuta daudela eta ere esan batzutan asalto jarraitu bat da, ezta? Ez da ibili, eta denba guztien zure atzetik dabiltza, baino gauza berarekin ta esatezu mesedez, ba, kasu horietan kukiak ezabatu, hori jun ezarpenetara, pribatutasuna ezabatu, eta ikusiko duzu, bueno, ez diek guztiz esan nahi dut, pertsonalizatutako zea hori bai joango da, baino alare oso zaila da, ies egitea horretatik ez, baina bueno. Bueno, zientziari eskaintzen diogun tarte honetan, orain itsasora joan behar dugu, lehentxako esan duzuen bezala gaur sekulako beroa egiten du, eta badakizuen bezala tarte honetara sarri etortzen da Isabeletek galernak ikertzen ditu, eta galernen inguruan hainbat teoria ere garatu ditu gainera, eta berak orain baino lehenago esan izan digu, era honetako egunetan adi ibili beharko genukela. Isabelete, arratsaldeon, itsasoan zaude, ezta? Bai, itsasoan. Bueno, itsasoan, portuan, itsasuntzian, bai. Ederki, portuan dagoeneko, eta gaur adibidez bada galerna arriskuko egun horietako bat. Ez, inolaz ere. Gaur ez. Gaur egun beroa da.
gaur egun beroa da. Begira, ezin dugu ibili galerna abisuak pasatzen. Ze galernak ezin dira bostegun aurretik abisatu. Astelenean baten batek esan zuen larun baterako egon litekela. Ba bueno, ba ez, ezin da. Ose, ez daukagu medio hori kondino jakiteko horren beste egun aurretik bata bat edo galerna bat sor daitekenik. Gero, errezen da aurreko egunean. Aurreko egunean, bai, itsasoan badaude aldaketa nabarban batzuk, badaude konportamendu edo urra saleratze berezi batzuk, horiek induzi dutenak gero atmosfera, beheko atmosferan, ba, fenomenoa. Ez? Baina, atzore ziren dut, gaur ere ez dago. Osa, buietan ez dago daturik esaten duenik itsasoa, ikituta dagoenik. Beraz, gaur egun beroa da eta kitxo. Eta bihar, kitxo. Gaur ikusi dezunagatik itsasoan, bihar ere ez da galerna arriskurik egongo? Ez da egongo. Berkatzen dena da, biharko badaukagu fronte bat, baina frontea ondino ez da iritsi Galiziaraino. Eta presioa esate baterako nik hemen kontrolatzen dut, beste gauzen artean, presioa. Presioa jaisten ari da apurka, apurka. Horrek esan nahi du fronte hotz bat, badatorrela, baina astiro, astiro. Orduan, ni ez naiz gaitze esateko fronte hori noiz iritsiko den. Nire gustoko bihar gaberako, zaparra bat sekulako abota, eta zapatu ba, fresku bat, guztitzu, eta egokia, ba, bakion jaietan egoteko, eta kaletatikan abezen egoteko busti barik. Baina ni dana dala, txubazkero bat eramango dut bada espadan. Zabiar ikusi behar dugu, baina nik ez dut uste aize ufada bortitzik egongo danik. Ez dut uste. Eta galerna, osea, enbata purua ez da egoteko modulitat. Oso ongi, Isabel, eta eskerrik asko eman diguzun informazioagatik. Alako egunetan jartzen zaigu alako zera bat pentsatuz etorri leikela, baina argi eta garbi, argiago ezin izan duzu esan, gaur ez dagoela galerna arraskurik. Eskerrik asko eta laizter arte, eh? Bale, bera arte gai. Bueno, eta laizter arte maite goni, ez dago arriskurik, eh? Gaur egun beroa da, eta kitxo. Eta kitxo. Errek izoa zoa, mila esker. Eta kitxo, ni Ibarrera noa gainera orain. Eta kitxo aldizkariaren herrira, eh? Ah, ez, bai, ze ondo. Alex Aranzabal, gure presidentea. Baina, baina, presidente, zuzer baitan gaur, edo herrira. Bai, ze Alex Aranzabal, Ibar futbol taldeko presidentea, bere azken liburua aurkezten du. Eibar eredua. Eibar eredua adi-adi egongo zara pentsatzen dut ea zer gertatzen den eta lehen mailan geratzen den edo zer? Bai, bueno, nik esaten dut Eibar lehen mailako taldea dela. Gero egon ero ez egon hori jan ibegarrengo izan bagara. Gero egon ikusi behar. Eta hori matematikoki demostratu dezakezun zerbait da edo bai, noski heldu ginean eta lehengo mailakoa gara. Gero ja da gainera jakina da bizitza eta mundua ez dela justua, osea que agian hasierre kontatu digun zabor pixka bakendu beharko da hori ikusteko eta tartean pasatzea izkizu tximeletak eta ispiluak eta gainerakoak, baina zuk horrela dela esaten melemen. Eibar eredua eta iturua tailarra, gaur jakingo dugu hobeto Alexengandik. Mogertza jauna, eskerrik asko. Aleginagatik. Ona etortzeagatik, aleginagatik. Gutxinez utzi diguzu burua bueltaka eta ez da gutxi, ez da? Ez? Ez da gutxi. Eskerrik asko benetan, oso interesgarria izan da kontatu diguzuna. Doain ikan da, osea, inok edonork saiatu aldu azte burua zehar. Bero asko egin behar duenez, hobeto klik-klik. Klik-klik ibili eta ea zer ateratzen duen. Eskerrik asko da noia, hemen izateagatik.